Presoen senideek adierazti dute estatua bere jarreran tematuta dagoela. Bueno, detentzio haueren aurrian, balorazio egiten duguna, etxeratetik handa, betikoa, bere betiko martxa da makila, estatuak, errepresioa eta errepresioa. Presoen egoerak okerrera egin duela ere salatu dute. Gure senideak zer gertatzen ari da, azken finean, baztertutzeko egoera batean, guri afektatzen digu senideok geran nahi. Beraidi gogortzen izkiote egoerak, ez da egia egoera hobetzen ari dena, bezik eta berean jarraitzen dute, edo kaso askotan okertzen ari dira. Hori oso gaizki, gaina esaten nahi diana, ze pauzuk aurrera ematen nahi diana, eta hori gezurra da. Atzeago goaz, nik uste sekulan ez gehala hain gaizki egon, eta gure senidek gero eta okerro daude, sekulan baina okerro daude, eta ez dugu, baina ezerrez ikusten hau aurrera jongo denik. Hernaniko udalaren ustez, halako atxiloketek ez diote bake prozesuari laguntzen. Hernaniko udaletik egiten dugun balorazioa da, olako ekintzek ez dutela batere laguntzen, herri honek abiatutako prozesua. Eta bestetik Hernaniko udaletik ere salatu nahi dugu, astelenean hemen herrian bertan atxiloketekin eta miaketekin batera bizi izan genitun momentu eta egoera tensoiek karga polizialak izan genitun hemen eta herritar asko zaurituak izan zian.